Izaren hautsa Mikel Laboaren kantu bat entzunen dugu. Xabier Leteren poema bat da, bigarren poema liburuan atxemaiten ahal duguna. Mikel Laboak poema hori kantuz emaiten du, testuari dagukion musika komposatuz, 1975. Gehienik galdegina den Mikel Laboaren kantua da Izaren hautsa. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz baigina den guernai. Eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturi gaude. Gizonak badu inguru latz bat, menperatzeko premia.